neurriak hartzen doazela, futbol talde eta kirol desberdinetan, emakumeen papera ikustarazteko, emakumeak kirola ere bere arlo bat dala sentitzeko, eta hor ere bere papera egin dezakeela, gainera kirola bera emakumeen alduntzerako tresna ezin hobea da, baina egiturazko neurriak dira behar direzenak, eta zoritzarrez hoien emaitzak epe ertain eta luzera lortzen dira, ez? Horrexegatik uste dut konpaginatu, uztartu behar direla alde batetik neurri eraginkor batzuk, eta bestetik akzio positiboak edo neurri positiboak, eta nik atzoko erabakia partidua San Mamesen jokatzearena neurri positibo bat bezala ikusten dut, ez?